Nire familia beti izan da Bilbon edo ostalaritzan lan egin duena eta horrela. Café Bilbao dauzka 110 eta piko urte. Nire aitak egon da urtetan eta urtetan La Viña del Ensanchen, eta gero berak eduki du La Olla, Mesón de Pedro, en fin, bueno, da hostelero bat Bilbokoa, betikoa, ez? Eta taberna honetan, ja badaramagu 25 urte. Nire familiak hartu zuenean egin zen kriston obra, kriston lana edo dena txukun jartzeko, baina mantentzen, ez? Eta orduan, azulejo horiek eta estilo horiek eta hori guzti hori, mantendu egin da. Denok dakigun bezala egon da kriston aldaketa. Jendea oso exigentea da bai ardoetan, bai edarietan, bai janarian, pintxoen kontua eta horrela, orain dela hemen 25 urte, ez zen existitzen zen, yo qué sé, la gilda edo bilbainitoa edo eta chorizo bat edo horrela. Eta lehen, ez geneukan turistarik, ez geneukan bisitaririk. Dauzkagu, uste dut, 50, 60 pintxo ezberdin eta horrela. Batez ere guk eskaintzen dugu oso barra handia eta zabala eta gauza askorekin, ez? Eta gero arrazoi sinple batzuk ere, baina bueno, gozoak oso ospetsuak dira hemen. Nire beste pasio bat edo agian printzipalena da, teatroa. Eta bueno, saiatzen naiz nire pasio hori antzerkiarena, hona ekartzen. Eta orduan, antolatzen dugu lehiaketa bat, antzerki gidoien lehiaketa bat, orain 12. edizioa martxan dago. Badirudi Café Bar Bilbaok tradizioa eta etorkizuna daukala. Beraz, orain arte ez bazara etorri, zeren zai zaude.